Bueno, akordioa zen erabat beharrezkoa, arrazoi bingatik, lehenengoa argi eta garbi eta arrazoi klasiko bat, aurrekontuek egonkortasuna ematen diote gobernuaren akzioari, eta da beharrezkoa, baino kasu honetan ere gehiago Next Generation fonduen inguruan hartu beharreko neurrien artean, ze aurrekontu proiektu bat aurrera eramatea, bueno, da, ez neurri baizik eta baldintza esan genezake, beraz, beharrezkoa zen, gure ustez eta geroa bai korrela aldarrikatu du beti beharrezkoa politikoki ere egonkortasuna lortzea, beraz ez bakarrik txike txuri baten inguruan adostutako aurrekontu batzu baizik eta politikoki aukera daukaten urtean zehar aukera daukaten aurrekontu batzuek aurrera ateratzea. Zentzu horretan, geroa baik alderdi sozialistak, Nafarroako alderdi sozialistak eta Podemosek bildurekin sinatutako akordioak, bueno, gure ustez, ona da, Nafarroako interes orokorra defendatzeko. Barrutik lortu dezakegun edo ikus dezakegun irudia, azkenean gizarteari bidali behar diogun irudia dela, ez? Hau da, urte gehiegiz Nafarroan izan dugu inertziaz beteriko gobernuak, hau da, UPN eta alderdi sozialistaren arteko akordioak, non bipartidismoaren ildotik, bueno, batzutan UPNek, beste batzutan alderdi sozialistak, baina politikoki horrek ez zuen gizarteari aldaketaren edo garaiekin batera zihoan gobernu bat islatzen, ez? Oraingoan bai, pasaden legealdian hasi zen nolabaiteko abiadura ezberdineko zuzenbide ezberdineko direkzio, norabide ezberdineko gobernu bat mugitzen hasi zen, eta oraingoan alderdi sozialista, geroa bai eta Podemosekin batera adostutako gobernu horrek, bueno, adierazi du bigarren legealdi ez, baina bereziki alderdi sozialistarekin bat egina norabide aldaketa hori posible dela, eta gainera Nafarroako interes orokorra defendatzeko aukera gehiago dituen norabide berri bat. Hain zaila da. Lehenengo eta bat, zertezarik ez dagoelako, baina ez bakarrik arlo politikoan edo arlo ekonomikoan edo arlo zientifikoan, ez dakigu non gauden, ez dakigu nolakoa den, virus honen nondik norakoak, non... Beraz, nola borrokatu horren kontra, baizik eta momentu honetan daukagun ezaguera bakarra da, nola baretu pixka bat, eta pixka bat besterik ez, virus honen mugimendua, ez? Zentzu horretan, nola kudeatu da, ahal izan den neurrian, baino bai, esango nuke politikoki asmo batekin argi eta garbi, eta da, virusaren eta virusak nolabait ekarri digun krisiaren eraginak ez dezala gizartearen zati baten gainean gogorregi kolpeatu, ez? Zein izan da gobernua eta gobernua osatzen dugun talde parlamentarion asmoan? Asmoa argi eta garbi denok elkarrekin atera beharko garela krisi honetatik. Eta zentzu horretan ikuste politikoki asmatu dugula zein izan behar duen helburua, erabaki dugun bidea eta gobernuak erabaki duen bidea bide okerra izan denala ez, denborak esango du, nik uste ezetz. Egia da, pandemiak ere nolabait bere eragina eta eragin garrantzitsua izan duela abuztuan aurkeztu genuen edo iragarri genuen bidea egiterakoan. Egia da, urria, azaroa bitartean zela gure asmoa kongresua egiteko eta konstituzio kongresua, geroa sozial berden konstituzio kongresua aurrera eramateko ez da posible izan, baina abenduan nik uste ikusiko dugula. Kongresua, egia da, hilabete hauetan beste baldintza batzuetan, ponentzia politikoak, ponentzia sozial berdea aurrera eraman dugula, estatutuen ponentzia baita ere, eta esan bezala nik uste abenduan ikusiko dugula.